Anytime you want. I'll be around. Josu, hemen txezagoen zuen ikastetxea zena. Bai, hemen goiz justo eskinen honetan edo, hor goian, Eliza gelditzen golko pare hortan, eta gero haren azpitikan, aprobetsatu duzuten espazio, ba, eskola jartzeko, lasaieko, bueno, herrerako lasaia zen. Eta hor bertan egin ditu nien ere, ama lau urte ikasketak. Lasalle ikastetxe hura, auzoan, erreferentetako bat zen? Bai, hemen inguruan bi eskola zeden, hau erlijiosoa eta gero zegoen publikoa beste alde hartan. Ikastetxean danak mutilak? Bai, dena mutilak eta irakasleak ere danak izuzta. Dena feilea ziren gara hartan, dena eliz gizunak nola baita. Nian eskola nintza da, maika urtekin, eta fraile eurak, neri fraile, otzera, klaseak ematen zizkidan. Abisua pasatzen zidan, bagero alban limanun atzaldean berarekin geratzeko. Eskola onduan zeukaten fraile negoitzara. Bera nero aldamena esaitzen zen, eta azten zitzen nolako kontua esaten, ba, bueno, ba, erlijioen inguruan, ez? Jesus asko maite zaitu, nerekin zaudela bera pozik dago, eta holako historia, ez da, garo, hamaika urteko ume bat hori entzuten zuenean, gure garaian hori zen, ba, bueno, ez. Munduko gauzarik politena, ez da? Eta hori nahiko liuratu arezela, ez da? Eta bitartean berak aprobetsatzen zuen, ba nire kutxuak eta egiteko, ez da? Hankan gainetikan, edo izterretikan, atzatikan ere bai, bizkarren azpikoaletikan, ipurdia ikutzen, marrabila ikutzen, zakila, osea, denean. Hori biltzen zen, ikutzen esuen guztia. Ba, egia esan nire nintzen, konturatzen, garai hartan, egiten zizkian, olako ikutxuak eta gehiagikeriak, nintzen konturatzen, seso erasorik zenik. Esaten zean berriro juteko, ba, berriro juten nintzen. Gainera, esaten, dudana ez da, ematen zuen, ba, zerbait, ez du esango polita, baina hola, laino tartean, ongo bazina bezala, holako egoeran. Gehien bat, botatzen zituen hitzan gatikan. Hori denok gordetzen genuen gure baitan, eta niretzako gelan bazien gehiago, ba, esan nahi dut, nire itxurako edo gazteek, edo hola isilak, edo humilak, edo esanekoa ginenok, gehiago ba ginen. Bai esan diatela batzuk, hurbildu diala eta beraiekin ere gertatzen zala. Gerora, ez, komentatu duanean jendearekin hori gertatzen zitzaidala, eta zer, jode, zer mundu bestia bazekien, berak hori egiten zuenik. Eta nire, bai, nola eta. Bai, zen, berak ere klaseak ematen zuenean, ba, erantzunak, zekizkinak, nola baita jartzen gintun hiladan, ez, arbela onduan, jartzen ginen bere aldamenean. Eta lehenengo, filan lehenengoan zegoena, beste guztiak etorri arte, ba, eskua ere sartzen ziola. Ba, ni behar bada dispistatua nengoen, hola, eta nintzen konturatu, ba, bera zerbait esaten nahi zala, hola, eta ni beste aldea behira. Eta konturatu nintzen erako, ba, nera denea zion, eta kriston zaplasteko eman zidan, eta nint lurrera erori nintzen. Ba, ni hamaika urtekin, bera, ez da egiten gara jartan, ogeita hamaik inguruan izango zituen, eta atzatik gana eman zidan, ba, kriston zaplastikoa, eta lurrera erori nintzen, eta orduztikan, ba, bildurra hartu nion. Zaiatzen nintzen, bera egin eskapatzen alde egiten, ez da, bera horbiltzen bale bazen, ba, ni beste aldea. Eta hor, mustu nintzen. Zango nio, bera. Aizu, hau eta egiten zen erekin, eh? Eta beste askorekin pesatzen dut. Eta, zer, zure jainkuaren maitasun hori, zure ez, erlijioaren bidetikan hori zer, ondo egin zegoen edo, ez? Hori, zuk, aitortu altzen, unun baiten egindako hori gaizki egin zegoela, edo gordi izan duzu zure fedearen kontra egiten. Hori, bai, zango nio, bai.